Aupa Noelia! Hombre, ze modu! Zer modu zaude! Zementxe biziko nitzaken Normal, bitu zen. Noelia, inoiz kontatu aldituzu zenbat botila dituzu? Ba, zenbat batzutan egon ginen oran pentsatzen, zenbat dekogul, ez que imposible da. Imposible da. Gero eta gehiago dekogul gainera. Museo bat ematen du, hau Bai. Txin, Noelia. Jendik pentsatuko du gin tonic badela, baina zer da hau? Ure. Eta hoskin bardeko. Bai. Urekin ere egiten da, ezta? Nolatan pentsatu zenuten horrelako taberna bat irekitzea? Ba, bueno, Jon eta ni bizok egon ginen ja, bueno, gure lanak egin genuen, baina esan genuen, zegatik ez dugu egiten taberna bat, baina ezberdine, ez da? Osa, hori, erakusketagaz, kontzertogaz. Alere zuek fama handia dakazue, zuek koktelengatik. Bai, hasi ginen ikasten, lehenengo karta izan zen super simplea, ba, klasikoak, margarita, mojito, daikiri, eta betikoak, ez da? Betikoak. Eta gero hori, joan ginen, hori, sartzen, koktelaren mundua oso polita da, eta atrapatzen du. Aizut, euskaldunak koktelzaleak algea. Gero eta gehiago, Ba, niri gustatuko litzaidake orain zuk neri sorprendeme bat egitea. Vale. Prestatuko jazu koktel bat? Bale, hau da gure koktel karta. Koktel karta? Bai, jolasteko da gainera. Bota? Bost. Koktel alkoholi gabe. Bai. Eta tokatu da Marem. Bai, parra egiten duzu oso ondo, zergatik ba? Ze, justo kasualitate, Maren No. 1 da gure alabak egindako bere lehen koktela. Laranjasko zukua, ananasko, piñasko zukua, eta melokotoizko zumua. Eta granadina. Bale, ja, osagaiak hemen dauz, eta orain bakarrik sartu emigu, izotz pare bat. Bale. Eta orain? Importante. Meneito. Aurpegia, hori oso importantea da. Super garrantzitsua. Smile. Bale, kolora oso polita da. Pare bat izotz. Eta azkeneko... La brocheta. La brocheta. Ona. Eine dago. Ze goxua. Goxua, freskoa. Freskoa, gozoa, Jesus. Bueno, Noelia, ondi segi, bale? Bon voyage. Agur. Musutrukek lortu du nire kalitatezko zeiua. Hortxe, gora Musutruk! Naizu txupito bat, Musutruk. Zuk ere probatu nahizu? Nik aldera bat ingoit, oso erraxa. Musutruk kafe antzokiak hauetako ze sari lortu du. Fri aukeraz, gin tonic onenarena, izen politenarena, edo koktel bero onenarena. Zein irabazi du? Gin tonic onena. Bigarrena. Zuk esan duzu, izen politenarena. Tita batean esan du. Gin tonic? Osongi, ba ez duzu asmatu. Alaxe da, osongi, gin tonic onenarena pa asmatu duzu, bai ala bai, probatu gizona, haze suerte izan duzun. Aiba, de trago! Oso guzua. Musutruk ezagutzen duzu kafe antzokia? Leku erra, begira ze koktelak. Eta txupito prestatzen ditu. Txakurrare, hortxe ari deu zaintzen. Gure koktelak. Ez da alkoholik, benetan mino? Galdera bat botakoit. International Bartenders Associationen arabera, ikusten dut inglesa, zenbat produktu eraman ditzake gehienez koktel batek. 7, 5 edo arau hau ez da existitzen. 7, 5. Ba, uste dute 5. Seguro alao. Ostras, bate pentsatu gabe tipok esan du 5. Begira, eta tita batean esan du 5. Zuk ez duzuela existitzen ustuz araurik. Bueno, 5 ordu. Orduan 5 orduan. Bai, 5 dira! Esmatu duzu 5! Ai, alarxe da, guapísima! Alkoholi gabe da, Pozua dago? Bai. Nik aukera bat emangoit. Deitzen den bezala el komodin dela llamada. 5 edo arau hau ez da existitzen. Bai, a ver, Aimar. Ire lagunak esan dik 7. 5! Gauza bat esangoit. Asmatu duk! Ire laguna probatuko dik! Aimar, txapeldun, koktelero! Venga, tope! Aimar, zutxako. Horixe.